Arrera beroa, bai, oso no. Zail. Bueno, txalo beroa publikoari, oso no. Aspaldi ez alakorik, Zertan hasi aurretik hori bai, Ilaski, aritu gara, afaltzen ari ginen bitartean eta ze garrantzitsua aho higienea, Bai. Aho higienea zaintzea. Bai. Gure esan kuadrilla maitugu bi lagun. Bate dauka horrela atxa, horrela ahoko usai kiratz pixka bat. Besteak Arazo bata, Bai, besteak hortzak oso zikin eta, bai. Beta dira idazleak ditzen diegu, bai. Atxaga eta zarron handia. Irak. Batozela gure lehiakiak, horrez, pasa garora. Jago bat aiunen. Tengu zaunain. Mazuz eta darle. Bernardo eta Joseba, ala. Jago baiulen. Zuek hau higienea ondo, ez da? Ai, osondo. Noski, ba. Oso garrantzitsua, Migiluzera etorri aurretik begira, oharra. Ez dugu sekula eman. Etorri Migiluzera noski, baina hau higienea zainuta. Ez, bakoitza bere estiloan. Ja, egia daude, bakoitza bere estiloan, bai. Estilo librean. Zuek ondo noski. Laugarren saioa, 1.000 euro. Ondo dago. Oso ondo dago. Bai. Osondo. Sokatiran berriz ere aurrera egitea falta hori, bai. Bai. Baina? Gogoarekin oraindik. Bai? Oraindik. Noski. Laugarren saioan ja ilusioa galdu badugu, dago ba. Ilusioa bai. Noski. Eta dirua, Julen, berritu ditzagun pixka bat hemen ametsak eta ilusioak eta zertarako. A ber, diru kantitatean arabera. Beti ere, bai. Dagoena iraudizero. Dagoenarekin, jago batani kontuan hartuta ezagutu ginela merienda batean, berriro merienda on bat egitea izango zen. Vale, defini dezagun merienda on bat egiten da jagoa. Merienda zer zan, barbakoa edo jesarritxe sandwich batzuk edo? Leheno komentatzen egon geha, txorizo on bat erostean. Bai, dio. Txorizo on bat beti datorro. Julen, baina zuek 1.000 euro irabazi dituzue, dagoeneko. Zakuan beste 2.000 inguru irabazita, txorixotan. Beste zero, baita aragi on bat, edo horrela, orduan. Aragi bat. Aragia, baina merienda batean... Bueno, zu merienda, no? Kontua zemat jende gonbiatuko dugun, igual, ez da? Zuek seguru. Orduan aragia eta txorizoa ona. Afai merienda da, seguru. Zola garri bigote, animo eta zorte hon, Peru nahi, afai merienda bat etxeko moduen, zuepe bai? Bai. Ja diritxu eskuratuta, bigarren saioa gaur, €100. Bai. Onda aurreko finala zauekin, egin genuen? Hori da. Zer moduz, Peru? Oso ongi, gustora. Inspiratuta Miluzen kanturen bat sortzeko prest, edo ondino ez? Ondino inspiratu beharko zinateke? Igual saio batzutan. Saio batzutan. Ondo, Miluzenen sintonia Cold Noise estiloan, Bai. Zuk basua, zema zarete taldean? Bost. Bost, Bai, bi gitarra, bateria jolea eta... Eta abeslariak egiten du abestu. Hori da. Ondo, zaratie. Horrekin aski dauka, Abestearekin... Nahikoa? Bai, nahikoa da, hori da. Nahiko eta soberan. Bai, unai zuk ikusi duzu eta... Bai, askotan. Bai, zindagin, nahikoa du horrekin. Nahiko eta soberan, bai. Hombre. Ondo, nahiko eta soberan €100 Miluzen edo gehiago nahizu? Gehiago. Ondo. Bueno, gogoratuko dugu, gure psikologia ikasle, filosofia ikasle. Bai. Etorkizuneko psikologak eta filosofoak hau izango dira. Behar ditugu. Bueno, psikologoetaz askitze egiten da, baina filosofoetaz ez gehiegi, Ke ba. Eta beharko ditugu, ez da, unai? Mundu berri bat pentsatuko dute filosofoak eta... Hori dinote. Tu badaukazu teoriaren bat? Telebistan esatekoak ez dut uste. Ondo. Bueno, hasi bestela eta zentsuratuko dugu. Ez gara hasiko. Beste baterako. Teoria indartsuak behar dira. Diru gehiago dekogunean, agia. Amildegira da. Bai. Ondo, pero unai, gozatu asko, gauzen artien, karperien mapurbetingu, hau bazuek. Eskerrik asko. Eta gurean, Manesetan, Gabon, zer moduz? Haupa, ondo. Nondi gatoz? Ni Bilbotik eta hau Antibotik. Antibo eta Bilbo, eta nolatan elkartu gara? Bueno, ikasketa egiten, nik ingenieritza ikasi nun, Manesek arte errak, eta... Bilbon. Hori Bilbon. Lagun batek elkartu ginduen, padela joalazten. Bueno, hemen badago mamia, Bai, ez ondo. Bai, zarra da, baina bai. Lagun baten bitartez, padelean hasi. Batek pareja hartzun, ni jurintzan. Behar zuen bikotekidea padelerako. Hori, padelerako. Eta gero... Zer? Partio eta gero, zerbait hartu, eta gizet. Eta? Eta bueno, Eta bueno, 4 urte darmatzau batera. Bikote dira, txalo! Nire guztan zaite, Miluzek esateko modukoarekin indarrak nazte ditu momentu hori, eta
Eta padeletik, izen zen? Bai, a ber, eskusa ez dela izan zen, plan bat, baina... Aspaldi ez da etorri bikote sentimentalin niluzera. Manes, zer gustatu ditzaizun gehien, Aneren handi? Anen errebesa, ez? Bai, zerbait desatekotan, Ane? Ba, bere errebesa ez den aino nahi. Baina, beste zerbait ikusiko zenion? Grazia intzian. Begira. Mutil majo bata, mutil utarra. Bueno, oso ondo. Arte ederrak ikasita, Manes, orain zertan? Orain, autonomo bezala, marrazkilari diseineztari bezala, ilustrador zientifiko bai, bueno. Ze adarretik, hain zen duen? Egin nun diseinu eta sorkuntza, gero masterra ilustrazio zientifikoa, eta bain, Zederra, arte ederrak be bai, Bai, polita ja. Zederra, bai. Era autonomoak eta bueno, baina... Horrek, bueno, alde politari zentzake, baita. Fakturen artea eta... Baita. Ane, zu berriz, ingenieritza ikasita orain? Bueno, doktoretza itenago. Bai, Bilboko ingenieritza eskolan, hor ingenieritza kimikoaren arloan. Eta oso gustora. Bai, pozik? Bai. Padelean jarritze duzu edo? Bai, nik bai. Bueno, batzuetan lagunekin, eta Manes Bilboa datorrenean baita. Batzutan, oza... Batzuzen Manes zaindu bikotea, Lasai. Gaur joango naiz beste norbaitekin, eta Manesek, ez, joango naiz, lasai. Horrega revesa gazanek danak azaldau. Biluzera, ze asmorekin, Manes? Ondo pasa, baina diruren badirazten badago bai. Ados? Tope. Dirua irazita, ne? Afaritxu romantiko bat. Ba, izan daiteke. Gauk eta diruenak, merienda asko zodeko. Ez, ze asmo. Ez, ba, igual bidaiaren bat, edo... Vale. Ez gara urrestea, igual... Norekin? Ez elkarrekin, ez da? Bai, elkarrekin. Ba, eskerrik asko, animo. Ongetarrekin? Sorte hon. Eta deialdia gainontzeko bikote guzti ere, nahi baduzu. Ai, bai, mesedez. Bikotean egiteko plan polita, etorri miluzera. Etorri miluzera. Bereziki, ez da zuen kasuan oski, begitako diztira nabari da, baina faltazte gutxizta apur bat edo. Guazen miluzera. Torri, ona, eta... eureri! Kao, ba, bizi berritu harremana. Ez, ona etorbizara... Ondo egonda, bale. Ondo egonda, bestela sartuta. Terapia egitera ez etorri hori. Hori da. Hori, maite minduta, bazauz etorri. Ederto. Eta, zakua eskuratu. Zakua. Miluzako zakua gaur, 2007. Ono, bidaituak. Eta, zegatik. Halako kerrigina erakutsi duen publikoa. Onak. Arizmenditik arrasateko gaunak apazuek. Tono. Mane, basiko gara pilotak jautitzen. Zeuentzat, zer nahi zuie? Potokumeak. Potokumeak zeuek? Jago bat ajulen? Bai, ikusi-makusi. Ikusi-makusi? Da, perutona itribaren berbak, ondo? Bikain. Jago bat julen. Ikusi-makusi, batetik 8 eskuen emojiak, besoa, barkamena, txaloak, bostekoa, sortea, bihotz korearra, ongi, erdikoatza. Bostekoa. 4. Txaloak. 3. Sortea. 5. Erdikoatza. 8. Besoa. 1. Ongi. 7. Bihotz korearra. 6. Ala, barkamena? 2. Vale. Jago iritsi da, erdiko atza erakutsiz. Kontuz nirekin, Ondo! 100 puntu! Oso ondo! Ostia, zera! Bueno, Peru nahi, gorputza atalekin egingo dugu jolas. Zuek ondo, gorputza atalak? Bai, Laurak. Laurak, Bueno. Denbora, Peru. Iez egin. Hankak jaso. Amorruan, bete-betean. Hautik sudurrera. Iez egin, unai. Hankak jaso. Amorruan, bete-betean. Hautik eskura. Iez egin. Hankak jaso. Amorruan, bete-betean. Bizarra lepoan jarri. Iez egin. Hankak jaso. Amorruan, bete-betean. Burutik buru. Iez egin. Hankak jaso. Amorruan, bete-betean. Zoakean, no? Peru? Zer? Peru. Burutik buru. Burutik buru. Hankak jaso. Amorruan, bete-betean. Zer? Besoakian. Ez. Iez egin. Hankak jaso. Amorruan, bete-betean. Iez egin. Hankak jaso. Amorruan, bete-betean. Buru belarri! Buru belarri! Buru belarri. Bat, 10 puntu!
Manesetan, zuek momentuz laikak eman barik alkarreri aurrez aurrez agutu zarete eta aurrez aurreko maitasuna izan da hau. Hori da. Emon zidan pare bate, baina. Ondo bai! Ja bere zaututa. Gaur norbaitek sofan egingo du. Txirritatxo da bielako, testuinguruan jarrita, bai, neskalagunak utzita, gero... Testuingurua, luze zabala, Bueno, da azken aldiz da bai aldauen moduen, hori laurpena hori da. zitak izaten, bai, aldauen moduen. Bale, manesane, bertsoa, zuen hitzak koinak hauek. Manese guazita, gau guztia daramat, Urduri. maionetan, Eserita. aplikazio delako, Horretan. hitzartu nuen ta, Zita. ez da inorra gertu, Ordea. nabilezin, Sinetxita. ordua ikusita uste, Dut. ni nabilela, Nasita. Bueno. Itxura bikaina, Ariketak, Gustagun. Bo! Ze ondo! Egon puntu, bikote! Eta txapela opari, gainera. Oso ondo, Jago bai, Julen, zuek ere primera nazitareteta. Bai. Mitzio batzuk egiteko gogotxu. Bai. gogotxu eta erakustaldia, betiko moduen. Bai, hori da. Peru eta onai bestaldean. Lehenbiziko ronda. Hementxe kontzeptuak. Debora. Atzean, aurrea, Erori. salto, Agurea. Agurea, erori. pertsona Baina zer da iago ba, horrela... residentzia, Behar dugu osagai bat hor. denbora igarro, Ondo, bueno, bigarrena, hori zen, txirula jo, Txirula jolea. Klarinetea. Ondo. Bai? Medikua eta gaixoa. Ez? medikua, Medikua eta... odola, Odola tatzen. Bueno, zer da? Medikua? Erizaina. Oso ondo. Bai? vale. Eta? denbora, Bai? Denboraren joana. Zer? denbora, Ondo, hortxe gauz. denbora gutxi, Denbora joaten ari da. Erloju. Geroa. Etorkizuna, geroa, ondo, ondo. Bai, ondo. Ondo. Bai, jago ba. Erloju hori ezin zen. Da gero Eta betiko lortu dute. galdera, venga, laurontzat, betiko galdera. Nora, joango zinatekete, atzera edo aurrera? inora, Aurrera. Bai, nora, Peru? Denboran aurrera. Bai. Ez, bai, makinan, denboraren Hori makinan ba. sartu? Ba, ikusteko egoera eskalan dagoen, urte Ja. batzu barru bueno, eta... ondo. Jakita harren. Jago bai, Bai. Julen? Ni karrera bukatzen duan egunera. Bai. Merienda hartara. Osondo, Lauro, piruro Bai, baina ondo. puntu, osondo! Peru eta nahi, etorkizuna idazteko dago. Hartu lekua, mesedez, manesetan, bestaldean zuek. Bota, beldurri gabe. Eta demora. Bai, Peru. Ondo, Peru. Dantzaria. Euskal dantzaria. Aurrezkoa. Ondo. Usaina. Doministiku. Alergia, bai. Bikain. Danborra. Tamborra da. Bai? Danborra jotzen, Bi danborra danborra- eta barrilla. Bi zer? Bi danbor jole. Bi? Bai. Bi barril jole bi. Danborra dan, bi lagun. Bai? Bi lagun danborra jotzen. Bai? Bi. Bai, bai, bai. Bai, bi pertsona! Adi pertsona. Bai, bai. Bai, lagunek pertsonak Bai, ez. noski. Bueno, ez beti, baina... Bi lagun, bi Baina lagun. pertsona diez. Bai. Baina diot, falta ziren hori ere 30 segundo. Hain egin duzu ondo. Bai. Euskaraz lagun, hitz polisemikoa da. Oh, begira. Da lagun eta Apuntatuko lagun dut. pertsona. Oso ondo. Claro. Vale. Urrengorako zaintasun Alegia, nire lagunak, atxaga eta sarrona dira, pertsonak ere badira. Bai. Vale. Bi lagun diez. Oso. Erto, Aurkeztuko zuen, dizkizut, bikai. bai. Iruro baina puntu! Bai, mesedez. Manesetan, aritu zarete entziatu pixka bat. Pixerrai. Bai? Ea, pixka bat bai, harrapatu gaituzu. Bai, initzioak elkarri ez, beste taldeari noski. Jago bat Julen hartu lekua. Eta... Gozen ariketa porobitzera, mesedez. Hirukoak eta hirukoak, beste bat orain. Denbora.
Igeri egiten. Ondo? Waterpolo. Bai. Oso ondo. Kotxa gidatzen, frenoa, Istripua. marcha atrás. Opane? Egin, hor. Sirin... En... Polizia... Ze? Esan julen? En... Zer da hori? Ondo hori da? Ah, radarra. Bai. Ah... Oh. En... Ezkontzan... Bai! Ensaio orokorra miluzen. Asmuetan sartzen da etorkizun baten? Ezkontzea? Bai. Bai. Bai, no? Ah, ondo? Baina hori, igual erabilien, ez dakit. Hau izan da... Ez dakit. Bueno. Eraztunik gabe... Uf, lankideo jarri etengabe horrelago kontzeptuak, beraiei, Umeak, ez dakit zer... Erditu! Bai, Konpromezu, bai, apa, erditu. 60 puntu! Erditu, eskonduko zara igual! Igual beste kontzeptu bat jarri eta manexal ere belaunikatu. Berdin zait, proba hau. Nik ezkondu egin nahi dut. Ondo. Eroglifikoak. Eroglio zer? Ez da Niri ez eskonduko, galdetu, ez da Zu etxebez. gazu. Harreman ez du gazu berarekin. Niri apurtxu bat Zer? gustatzen zait. Apurtxu bat. Niri eroglifiko supersale nahi. Hori bai, Iago da, Hortan? Julen. Lagunduko dirazu. Bai. Ba, denpora, lehenengoa. Jostailua bien artean. Txandakatu. Bai. Txan, magoa. Da, senyori eroglifikoetan, katua, kendute katu. Txandakatu. Ondo, Oso Bizkorre, Benetan nabil katu bat erosiot. Erosi? Errezkatatu, erosi? Erosi. Erosi, Txartao. Lastima. Katu bat erosiot pelutxeskue. Atzo. Eta? Ba, pasadot sofan katuega segundana. Hori da txarra benetako katu baino. Peluxe bat? Hai? Listo. Benetan? Benetan. Erakutsiko txut. Zuguño repaitzen Eta izan daulan lasai egon nahi, daulan hileri bota bari Ez da, sofara. oso irrealista... Bai, Oso politxa. Ikusi duten da baten desat erosingo. Ni ezago. Bai? Oso ondo, Abitu. Niego bat, Julen. Bigarren eroglifikoa, Hau jakin da. bitartean. Bai, denpora. Bi taldeen artean gertatu zen. Iaz irakurten. Vale. Uf, oso ona, Bai? Izekan. Iz badarantzunen zati, gero zer gertatzen da? Bilatzen edo. Bilatzen, jago. Izbilaketan. Izbilatzeketan. Ba, piezak horri izan ditugu. Bai. Iz, irakurtzen hasten gara, ikusten dugu iz hori zeozeren bila da bilela, Mr. Binek ingelesez hitz egiten digu, al, kan, iz, kan, bila. Izkan bila. Iupa, Oso ona eroglifiko hau, Ufa. Esmatzeko zaitxamarra, baina... Ah. Ondo eroglio. Berroita Ah. garbun duzuei. Izkan bila. irudimena bota bier. Bai, eski. Pero nahi, irudimen aldetik, ondo zabiltzea? Ondo. Filosofo Bai, bat eta psikologo bat. Ba, erakutsi. Irudimena. Erakutsi. Lehenengo eroglifikoa denpora. Gaixotasun hori ez da? Kutsakorra. Bai! Oso ondo. Birra daude, birra jainko. Bat kutxan, besti ez. Zein nahi dugu? Kutsakorra. Oso ondo? Nahi ondo, Eskerrik asko. Ondo. Vale. Besti beba, erakustaldia? Venga, bigarrena. Bi asmatu zero katu eurentzat. Venga, katu ez eurentzat. Denpora. Gaur goizean ez naiz. Orraztu. Bai! Hor, eta ikusten dugu, badu, mutile, hor astuta, horraztu, osan da. Bai? Pozik egon nahi? Jode, aurreko agaz konparatuta, hobeto. Eskaini nahi dizkiozu puntuak norbaiti edo... Ondo gauz. Ondo, zuentzat, puntuak. Egun puntu. Ondo, ondo. Mane, xane, badakigu etxeko lanak egiten egon zaretela imintzeko eta... Bai. Eroglifikoek etxetik eta asmatzen bai? Irudimena bota beharko, emetik. Ondo? Bai. Talde lanerako prest? Bai. Lehenengo eroglifikoa zuek, denpora. Buruz bera erori naiz, Ba, opa.
Ia, ze ikusten da? Alda. Bai, Alda, Balda. palda. ez, buelta. Aldapa. Buruz bera hori nahi, aldapan. Bai! Salda badago, salda. Ezeken dute alda. Non dago alda hori? Pan. Alda pan. Oso ondo. Ederto. Hobeto. Lelo duko asmatuteia. Aldapanera orain. Bigarren erogiliziko baden fera. Maitaleak gonbidatu nau. Fa, no? Lupa, fa, no. Ia, fa hori non dau? Fa, lupan. Ez, ispiluan. Fa ispiluan, orduan af. Hori zer da. Af, zer da bai? Afaltzea. Afaltzera. Bai! Eltze... Fa, nota ispiluan alderantziz irakurtzen dugu, af altze bata, af altzera doa. Afaltzera, oso ondo. Nor gombidatu nor? Azkenekoz? Zegit? Zuk igual. Bai, nik igual. Bueno, egun puntu anerentzat orduan. Ondo? Ondo? Bota ikusi da gaur, Ilazki. Publikoak zein indarrek harri duen. Ja, ze pasa da? Entzun nahi dugu adarrotxa, Fuerte, Ni luzeko eskuaren deiarra. Apa! Hortxe! Bai! Aurrera! Ondo! Jago bat Julen! Aurrekoan iruko modin, Bueno, batetik hasiko gara. Aldela. Hau xelemenziko eskua. Begira nor datorren. Gorde botea, Ilazki. Ze santuren izena du Gasteizko Argazkiko Elizak. San Miguel, Santa Lucia, San Bittor, Santa Zorine. Santa Zurine. San Miguel. San Miguel. Lerto, zela duneri galdetu. Bokala? Jago Julen, entzun. Nola du izena, entzun dugun taldeak, Criston Town, Linton Town, Tinton Town, Tonton Town. Linton Town. Hori bezala. Criston Town. Criston Town. Bai, reia egite dute, Bokala? Ondo. Jagoa, Julen, hauetako ze animaliak du ernaldi luzeena. Ze argazkia, Kaxaloteak, kanguruak, akuriak edo elefanteak. Kaxalotea. Elefanteak. Ondo? Bokala? Ez dugu askatuko orainik, ez da? 2 urte. 2 urte? 2 urte. Eta gero baimena? 2 urte aurdun. Baimena esango da, 16 aste, 32. Nore mertxioa sortu digu adimentxuk? Europa Guerra Dakar, Badakar Gora Paris Dakar. Dutilo fina betzikazon, egoaren iparraldetik. Oso ona, Zure lagun zarra hori guztako datza dago, Seguru. Bidertzean, negu gorriak Lorelei pasadena. Bidertzean. Negu gorriak. Noski? Konpai Bermin! Europa Guerra Dakar. Sekulako egon nien Kuban eta berzio bat egin genuen. Pero, unai, ze bakal? Errebote gana zeuentzat, apurtu gana zeuentzat, Ba, uste dut, unaik zerbait duela esateko, ez? Peru, idazkari lanetan, ez? Askatzeko aukera, Ez. Ba, azken erronda, jagoa Julen. Eutxi. Ze ospetsu bilakatu digu Tiroldar, adimentxuk, Julian Retegi, Marino Lejar eta Ladis Galartza edo Miguel Indurain. Iodelei... Bai? Indurain. Oh. Julian.
Julián Retegi. Marino Lejarreta. Ondo? Haba, Marino. Ba, bokal bat, manexane. Bai. Eta askatu beharko zenukete, ez dago zer galtzeko. Begira nor datorren gorde botea. Ze aukera, Eske lehenengo begia da. Zein, esan zer. Bai, behin lapurtu eta bizi guztirako lapurra. Goia! Manexetan erentzat. Ondo! Erreboteetan fin, talde danak, Peru nahi, zegoen eskua izango da, hau eutxi. Honela dio bigarren eskuak. Ezin dut gehiago, birikak aterako zaizkit ahotik. Nola du izena kortxea erdiaren erdia balio duen argazkiko musika notak? Kortxea, kortxetea, tusa, fusa. Fusa. Bai. Fusa semifusa. Bai, hori da. Eta bokala? A. Peru nahi, aurrera, entzun? Euskiak urtzen du goian, gailurretako elurra. Nola du izena entzun dugun Mikel Laboaren kantuak. Martxa duten notak, martxa baten notak, martxa baten azken notak, martxa baten lehen notak. Martxa baten azken notak. Errebotea. Martxa baten lehen notak. Okeran lehenak, bai. Eta bokala? Peru nahi aurrera. Hauetako zein bilakatu diguzu hiltzaile adimentsuk. Ramon Zaizar Vitoria, Nacho de Felipe, Arkaitz Cano, Bernardo Atxaga. Nacho de Felipe. Fiu, Ahí está. Furra, Bokala? I. Cervantes olakorik gertatzen zaio. Peru nahi aurrera? Entzun! Taldearen izena behar dugu? Order now, no order, new order. No order. Errobatea? New order. Bai. New order. New order. New order. Bokala? Manezane aukera, askatzeko. Eta bestela azken erronda, Perutu noirena da... Peru nahi, azken erronda. Hauetako zein urtetan egin da, korrika? 20an, 21an, 22an edo 23an? 23an. 22an. Puf! Nintzen gogoratzen? 24an gozate gitarrekin. Egize. 2 urte lehenago. Egize, ondo. Bueno, bokala? Jarrita. Eta... Ezin dut gehiago, birikak aterako zaizkeita ahotik, askatu beharko genuke. Komaina jokoan. Bai, esan. Bota. Katarro osteko ez dula garbitzeko ona da. Bai, horixe! Katarro osteko ez dule inoiz. Bota eta bota. Ez dule inoiz. Ez dule inoiz. Ondo. Letra baterako, martxa baten lehenotak. Berne. Manexane? 3. jokoan. Tope. Tope, hori da? Eman, azkenean, eskuetako min dut. Ostean edo. Gorriak eta zenbat pasatzen ditu larri ibili denak? 4. Gorria eta 4. 11. Gorriak eta, gaizki zabitza, bai? 2. Gorriak eta 2! Bokala, Peru, unai? A. Manexane, entzun? Wow. Nola du izena, entzun dugun Pet Shop Boysen kantuak. Go West, West End, Western Girls.
Western Boys. Western Girls. Ondo. Bikain. Go West beste kantu bat aurrena, oso ezaguna. Bokala? Horrela. Hauitako nor bilakatu digu Donald Trump, adimentxuk. Fermin Muguruza. Muguruza, presidentea. Komandantea beharrean, zasonta. Ez naztu ni honekin! Hori ba. Bokala? Aurrera, ez da? Bai. Epa, ze hitz ezkutatu dugu, Kerobia taldearen itxasoa kantuan. Denbora da ez dugula hartzen kafe txorik, hartzen ardo txorik, hartzen konbutxarik, hartzen zerbezarik. Kafe txorik. Kafe txorik. Denbora da ez dugula hartzen kafe txorik. Kafe txori uste nuen. Zela? Netan ezintudan ikusi. Manesane? Bokala? Kafe txori. Bai. Kafe txorik. Zain dugun kafe txori, ezakipa. Dena dela. Partitibuak. Bai, hori beti, bai. Eman eta eman azkenean eskuetako mindut. Azken erronda dau? Bai. Bagoazen. Ze animalia da Leoi Erregea filmeko Timon pertsonaia? Surikata. Bikaine. Bokala? Eman eta eman azkenean eskuetako mindut. Hirugarren komodina lortzeko aukera, A ver. Ota. Musika klasikoak txalo gehiegi nago bukatzear. Bukatzear, Nahiko lan. Ka bat bagen eugan hor gainera, klasikoan txalo gehiegi dago bukaeran. Bai, klasikoak izateko ka hori egongo litzateke. Ez da gertatzen, hirugarren ez dugu banatu aurreko biak. Bai, markagailuetara goaz. 270 Donostian, 380 Gasteiz Algortan, Donosti Bilbo 512 komode. Zein da zuzena? Ez geratu errondatik kanpo, Jago Baiulen atzetik, ez urduritu, Zeuek erantzuten hasi. Lehenengo errondan, Angel Lertxundiren eleberriak dira. Argizariaren egunak, azken etxea, Otxopetxe, Iesbetea, 16. Aidanez, Putzu, Aragia, Karla, Zu, Zorion Perfektua, Etxeko Hautsa. Zorion Perfektua. Atentatu baten lekuko den neska baten historia kontatzen du. Pero pelikula begin zan. Peru nahi? Otxopetxe. Historikoa. 80ko hamarkadako ezinbesteko obra. Manesane? Etxeko Hautsa. 2011an argitaratua. Iesbetea. Alemania nazian kokatua. Peru nahi? 16. Aidanez. Honekin ere filma. Ona. Bai, eta kontxu gazte da. Ze pelikule bolitxe liburu ebe bai, Manesane? Gogorra. Putzu. Txillarde girena da. Jago Baiulen? Argizariaren egunak. Euskadi literatur saria jaso zuen, honekin. Aragia. Eider Rodriguezen narrazio bilduma da hori. Ipuin liburu zoragarria da Aragia. Bide batez esan da. Jago Baiulen? Bat ez da berea. Ez dakit deskarta egiteko moduan zaudeten? Karla. Bai. Planto egiteko aukera daukazu 70 punturekin, agian ez da nahikoa izango, edo arriskatu 150 jokoan. Bai, arriskatuko gu. Bota. Azken etxea. Arantxa Urreta Bizkaiarena da. Bai, zu behar genuen. Bigarren erronda. Punturik ez? Peru nahi, mai jokoak dira. Itz, jarioa, Dixit, Virus, Katan, Scrabble, Florren Arauak, Auskalo, The White Lotus, Argizaiola, Pictionary, Euskopoli.
Vale, Katan. Ondo. Virus. Scrabble. Hitzekin. Perunai. Jolas egiten damen. Euskopoli. Gure monopolia. Manesane. Auskalo. Galdera erantzun jolasa, bai? Dictionary. Perunai. Ditix. O Dixit hori. Dixit. Bai. Azken erantzun zuzena. Bai, komodina. Komodina. Hitz jarioa euskal mai jokoa 150 puntu. Manesetan erentzat. Manesane hartu arnasa eta erantzun, 3. errondan. Zerealak edo laboreak dira. Espelta, artatxikia, oloa, garagarra, soja, artoa, arroza, dilista, garia, zekalea, arbia. Gara. Ondo. Jago Bayulen. Arroza. Oinarrizkoenetako bat. Perunai. Artoa. Soja. Soja lekalea da. Jago Bayulen. Espelta. Perunai. Oloa. Garia. Ondo. Arbia. Barazki gisa. Erabiltzen den landarea dau. Oker bakarra dago. Zekalea. Hirurogeita marrekin jetzarete iristen, azkena beharko genuke. Bat zuzena, bat okerra. Jagoba eta Julen sailkapena joko ban. Dilista. Lekalea. Eta punturik ez azken errondan, eta marka gaioak onela geratu zaizkigu 270 puntu Donostian, Gasteiz Algorta 380, 660 Donosti Bilbo. Jago bat Julen. Hortxe ginen ba, Bai. Bitan izan gara. Aurrera egiteko moduan. Zu edo nini edo zu, azkenean beste egin dute aurrera. Lau saio, Ondo. Final zoragarria jokatuta. Oso ondo, oso lehiakide jatorrape bai. Ze moduz, Jago bat Julen. Oso pozik. Gustora egindakoarekin? Bai. Ze oroitzapenekin geratuko gara, Jago ba? Sokatirak nik uste, tentsioa, emozioa. Baina tensio ona, emozio ona. Eta esan dakoa, lehiakide bikainak zuek ere. Beraz, eskerrik asko gurean izategatik. Apa bikote! Aurrera miluzen, Peru eta Unai. Osta. Arnazari eutxita orain bota, alazai. Bai. Ondo ezta? Ondo. Beste nakatxek ere askotan laguntzen baitute aurrera egiten. Bai. Zuek puntua pilatu dituzue. Gehiago pilatu dituzte, manexeketan, Haze asera? Haze asera didot. Bai. Gaur ibilbidea hasi eta puntu mordo batekin. Eroso, noski. Lasai, ja. Erne aldi berean, sokatira datorreta. Peru eta Unai, zuek erantzuten lehenak. Goazen ba, hartu lekua eta sokatirara. Demora, ze mendetan lortu zuten independentzia Ameriketako estatu batuek? 1700 18. mendean, ze kirol disiplinatan nabarmendu zen Aimar Olaizola? Pilota. Eskupilota, bai. Zein da estrontzioaren ikur kimikoa? SR. Bai. Ze herritan jaio zen Periko Alonso futbolaria? Faletxaletan. Tolosan, zein zen antzinako Egiptoko idazkera sistema? Jeroglifikoak. Ondo. Zein izendu itzaltzuko bardoaren semeak Gartxot filmean? Gartxot. Mikelot, zemat da? 52 zati zazpi. 6. 6. Ondo. Zein da Mongoliako hiriburua? Kiev.
Ulan Bator, ze koloretakoa da Marvelen Venom pertsonaia? Beltza. Beltza. Greziako ze filosofok idatzi zuen Errepublika idazlana? Platonek. Platonek. Tuteran, 10 badira, ze ordu da Parisen? 11. 10 dira. Zenbat esneko hortz dituzte guztira aurrek? 27. 20 dituzte. Ze anaiek asmatu zuten zinematografoa? Mars. Lumière anaiek. Ze aztertzen du mikologiak? Mitoak. Zerretxikoak, miko. Zeretu nahi! Sokatikan gaur ezin, aurre egin. Hala ere, ze leku ja gure veteranoak miluzeko gure irudia zeuek Bai, zer horixe. dien. Ondo zemoduz? Ondo. Ondo? Gustora. Ondo, erdo. Gehiagorako gogoz, berrengo. Bai, hurrengoan izango da. hurrengo Bai, aukera bat, hurrengorako. Bizirik, esan dugu, haupa, Bai, peruna, bai, bai. haupa zuen. Finalean gara, finalean dira. Manes, eta Ane, gaur iritsita? Bai? Ondo. Mikai? Ondo? Bai. Zinio, Ze zuen asmoen artean aipatu duzue dirua irabazizkero bidaiatxo bat. Bai. Bai. Bez No. intentzio beste bazen, baina, bueno. Zein zen? Zako handiago bazen, bueno, ja, etorkizuneko proiektu handiagoen bat, edo. Igual, ezkondu eta hipoteka eta... Ez da. Hipoteka igual, Hipoteka etxebitzitza, igual, baina- Hipoteka da, ezkontza... Hori bagierorako. Hori, ja. Bale, ados. Daukagunarekin bidaitxo bat, nora? Ba, Frantziara igual, Aha, udaran. begira. Kotxe hartu eta Frantzia Buelta handia. bat, edo. Ba, oso Bai. ondo. Frantzia, handia da, gainera. Bai, bai, Ikusten bai. hasita. Zakuan jokoan! 2000 eta €100! Hain zuzen... Gaztelu batzuk dago sarrera gara. Bai ba. Ez du ematen etxe bateko sarrerarako. Hori. Gaztelu baten sarrerarako, bai. Frantziara doaz, ikasbidaian, zan? Benetan? Ah, mira. Arrizen niko lagunak arrasatetik apozu. Ondo pasa? Esan bidate nora, baina auskerarekin da ez dut ulertu. Nora? zen? Poitel. Hori ba, ez dut ulertu. Poitiers, hori Gipuzkoa, Poitiers Gipuzkoa nago. Ondo. Txalo ero, de publikoa nago. Publikona. Jokia. Ondo. Etxeko irudialdi egin, gurekin bat egiteko, konektatzeko, alkarrekin konektatzeko momentua iritsi da. Man esane? Histeria zale? Bueno, Politika zale? bueno. Bueno. Da ona. Ondo? Eusko Jaurlaritza. Eusko Jaurlaritza. Eusko Jaurlaritza. Zotunik. Zutenik. Guri Eusko Jaurlaritzak ordaintze eskube. Noski. Broma gitxi. Eta nahiko ondo. Bai, bai. Bueno, nahi baduzu, Eusko Jaurlaritza, historia egiten hasita, da pista txiki bat emango dizuet. 26an, 1926an Espainian Gerra Zibila, Eusko Jaurlaritza eratzen da urrian, 37an oso ezaguna da, erbestera joan zirela, Parisko etxiek eta orain oso modan dauzenak. Man esane, sorte honon, hor tarte bat egonda, 80ko hamarkada hasieran barriro be. Eusko Jaurlaritzak bere kompetentziak hartzen ditu. Gaur, jakin nahi duguna da. Eusko Jaurlaritzako sailburu izan dira. 36tik gaur egun erarteko gobernu ezberdinetan. Denpora. Jesus María Leizaola. Rosa Díez. Pedro Miguel Etxenike. Josu Jon Imaz. Nekane Balluberka. Emilio Ibarra. Ana Urquijo. Arantxa Tapia. Iñaki Azkuna. Telesforo Monzón. Idoia Mendia. Egiaztatu egingo dugu. Lau akats. Bale, bazea, bazta egitea. Bale, biok aldatu ditu, nik hola irlauko nuke. Lau akats.
Orduan, horretako bat, ondo dago. Jesus. Ba, esan, ze, hau? Beteko batzuk bat bateaz. Bale, ze. Venga. Ez dut berri. Eta hau? Ez dakit. Esan, jarri. Ez dakit. Venga, bale, biztatu. Ez. Zeiakatz. Zein zegoen Hori? Aldaketak egin? Hau ere, bai ez. Bale, bardun, hau ondo zegoen. Eta bat biru laute ez da. Zein zegoen ondo? Hau txartu zegoen? Aldago aldatu ordea. Eta ez dakit ze, hau. Bai? Ez, ioi. Azken segundoak? Manexane, urrezko galdera? Ne. Ondo begiratu amaikakoari, ia inspiragarria egiten zaizuen, urte berean jaio ziren bi denbora. Zemuz? Triplak botaitu du. Bueno, nuzet padela eta Saskioloia. Saskioloia. arituak zarete. Gehiago saskioloian. Ados. Bueno. Telesforo Monzon. Izen mitikoa. Nahiko argi, jarri duzu bai eskoremoan? Bai. Bai. Herri batasunaren sorreran parte hartu zuen politikaria, sailburu jeltzalea izan zen, Errepublika garaiko jaurlaritza. Agirre lehendakariarekin. Jesus Maria Leizaola, bai. 60an lehendakari izendatu baino lehen, justizia eta kultura sailburu izan zen, Agirreren gobernuan. Eta Agirre nostien bera, jarri Lehendakari. zen, lehendakari, bigarren lehendakaria bera izan zen. Gai apasionantia da, niretzat, Etxenik bai zuzena da. Garaiko etxearen lehendakaritzapean, hezkuntza sailburu izan zen bera. Emilio Ibarra ezezkoan, zuzena da? Bai, Donostiar enpresaburua BBVA banketxeko presidentea izan zen, 80ko hamarkadan. Ezezkoan geratu da Ana Urkijo, zuzena da? Athletic Club futbol taldeko presidentea izan zen, 2006-2007 bitartean. Arantxa Tapia. Ezaguna. Zen ez ez? Zakit, bai. Bai, baina ez dakit. Eske. Bai eskoremuan, bai? Bai, 3 legealditan izan da. Jaurlaritzako sailburu. Urkullu lehendakariarekin ezinbesteko... Bai. Idoia Mendia, badakigun ordan? Ez. Bai, eskotik ez eskora mugitu dugu. PSeko buru izana, ez eskoremuan zuzena da? Urkulluren lehendakari orde, Patxi Lopezen gobernuko sailburu, bozeramaile. Iñaki Azkuna Bilboko alkate izan aurretik, osasun sailburu izan zen. Baiezkoa behar genuen, Josu Jon Imaz bera ere Euskadi buru batzarreko lehendakari izan baino lehen, merkataritza eta turismo sailburu izan baitzen. Eta Rosa Diez, UPyD sortu baino lehen, Alderdi Sozialistako kide gisa turismo sailburua, Nekane Balluerka, Ordiziar irakaslea, EHUko errektorea izan zen. EHUko errektorik endute beste danak. Manesan 300 euro. Bidaia daukagu da afaria daukagu. Zer daukagu? 300 eurorekin? Afari, bai. Bidaia motza. Edo gordei aurrengo finaletan gehiago lortzen dugun. Edo 1000 euro eskuratu. Eta kuatiak dira joan? Urte berean jaio ziren bi. Zerrandara begiratzen ari gara, eta, bueno, adinkideak izan daitezkeen bi pertsona beharko genituzke. Josu Jon Imaz, aukeratu dugu. Rosa Diez, jarri diegu, bikote. Manex, ane, 1000 euro urrezko galderan. Zuzena da? Arantxa Tapia, behar genuen Josu Jon.
Lehenbiziko saioan, 300 euro, eta ofizialki Minluzeko sailburu izan zaituztegu. Animo, sei berda! Eta Jose Amale! Baita ere! Eta